jaialdia balio dute musika kolektiboaren baitan sortzen den egitasmo bada, bertako Gipuzkoako eta Donostialdeko musika talde gazteen arteko elkarlana sustatzeko proiektu bada, eta batez ere gazte hauek, gazte talde hauek, holtza txukun batean kontzertuak eskaintzeko aukera izateko, horretarako proiektu bada. Orain dela urte batzuk burutu zitzaigun zerbait da. Badaramagu denbora bat bueltak ematen asunto honi, eta 2022ko udaberri hasieran edo hasi ginen planteatzen proiektu hau gauzatzera, gero gazteak auzolanean diru laguntzarekin eta babes horrekin ere kontatu genuen, eta jada Kutixi jaialdia egin dugu, eta guretzako arrakasta handia izan da, eta oso pozik gaude emaitzarekin.